Arrasaten bertan geratuko gara eta kirol kontuekin jarraituko dugu hein handi baten. Segidan herrian pilotaren etxeabenari buruz ariko garelako hizketan. Arrasateko Uharkape pilotalekuak 25 urte beteko ditu aurten eta horren arira ekainetik abendura bitarteko egitaraua aurkeztu du udalak. Eneko Azurmendi, kaixo ongi etorri. Arratsaldeon Gaiatz. Bai, holaxe da. Ekainetik abendura bitarteko egitaraua aurkeztu da udalak. Arrasate pilota taldiekin eta Arrasate Dragoi gimnasia taldiekin elkarlanian osatutako egitaraua eta horretarako, zela ez, Uharkapen bertan elkartu dira eta, gu deitu gaue. Hiru ordezkari izan dira, batetik Maider Morraz alkatia, bestetik Mikel San Miguel kirol zinegotzia eta azkenik Iker Zugasti, pilota taldeko zuzendaritza batzordeko kidea eta entrenatzailea. Eta, azaldu eskue, urteurruneko programazioakin apurat bizitza emugura xegoela Uharkaperi eta, gaineratu hau Maider Morraz alkatiak berrikuntza azkenengo hilabete honetan egin jauen berrikuntza lanen ostian, oin frontoia edukiz betetia dago gixela. Uharkapen konkretuki gimnasioan jauna da ordute gisa ampliatu, zela baita guardian zaben etendura hori kendu, frontoian berrikuntza lan batzuk egin eta margotu eta bestia, eta oin dagokiguna da edukiz betetzea. Edukiz betetzea, dio alkateak Eneko, nola egingo dute hori? Bai, hilabete bakoitzean egintza bat izango da eta ekainekoa, ekainaren 21 izango da, San Fermin torneoko lauterdiko final sortzirenetako partidu izango baita, Artolaren eta Zubizarretaren artian, eta gero bestetik Agirrek eta Albizuk Lasoren eta Arangurenen kontrabe jokatuko daue binakako partidua. Esan, sarreragia dagoeneko salgai dauzela entradasfronton.com webgunean, eta horrekin batera Bixar ostirala, Monte eta Buenuena tabernan be jarriko dituztela salgai sarrera horrek. Uztailaren 19 berriz herriko pilotariek urte osoan egindako lana erakusteko eguna izango da, ezta? Bai, hori da, izan behar Arrasate pilota taldiak antolatutako jaialdisa izango da, bi partido jokatuko dituzte, batetik infantil mailan Peru Orue eta Alain Urien Arrasatearrak, Danel Zubia Arrasatearraren eta Ibai Osoro Aramaixoarraren kontra jokatuko haue, eta afizionatu mailan berriz, Ander Murua eta Aitor Elizegi, Beñat Azkarate eta Endika Uriondoren kontra arituko dira. Egun horretan aipatzekoa da baita, aipamen berezisa eta aitortza jasoko dauela Ander Murua pilotari Arrasatearrak, eta horri buruz geixo jakiteko Iker Zugastiri galdetu xau. Arrasatekua eta, afizionau mailan aurrelaririk onena momentu hontan. Eta ideia zen, berak egin dauen ibilbideari pizkate zoriondu moduen eta eman aukera Arrasaten jokatzeko berak, aspaldi hemen jokatu barik eta jenteak eukitzeko aukera ikusteko Ander Murua. Behin aurrean eukita, Ikerrei galdetu xau, pilota taldean egoeria gaur egun zein jan, eta esan duzku geroz eta osasuntxua gu dauzela. Azkenengo urtietan, ume kopurua bikoiztu inda, hasi ginen 25-30 da, urrengo denpora aldirako igual 60 dauku. Igual ez, 60 o más o menos. Eta, oin bertan direktiba sendo dauku, lan ona ari gara egiten. Pilota saia osasuntxu beraz, Eneko, egitaraura itzulite bozein modutan, hainbat itzordua aipatu ditugu, abuztuan suposatzen dut atxeben hartuko dutela, irailerako, zer dute, prestatuta? Irailean erremontia etorriko da Arrasatera, okerrez bano gaina lehenengo aldiz, erremontea herri jaialdisa, honezkero martxan dauena, Arrasatera aioko dalako, eta Mikel San Miguelek emunduzku horren gaineko xetasunak. Erremontari jaialdisa ekarriko, erremontari herri jaialdisa, eta usteot lehenengo aldiz zengo erremontea gazten ikusiko dana, beste jaialdi oso interesgarri bat, nun hemen herrixari animetako eskatuko dutzaten, pelotan abiadura ikusgarri izango da, eta ikusteko izango da. Eta urteko azken txanparako, azken hilabeteetarako prestatu dutena ere erakargarria. Bai, izan be urriari dagokizunez, bertso pilota jaialdisa izango da Uharkapen, bertsua eta pilota uzartuko dituena, hau da, batzuk pelotan dabitzen bitartean, beste batzuk bertzotan. Jaialdi ikuskizuna esan lehike, nun bertsolariak eta pelotariak egongo dian, pelotarien tartean Mikel Goñi ezaguna etorriko da, baita Ander Murua, herriko pelotaria, eta bertzotan Amets Arzailuz, Antia eta
hane Zubizkar arrasatearra. Eta azaruari dagokionez, hilaren 23an Arrasate Dragoi gimnasia taldearen erakustaldi xabe egongo da. Izan be, hainbat urte diaia uharkapa erabiltzen dago euren entrenamentu saioak egiteko, eta keinutxo bat itxe aldera eureri be, euren erakustaldi bat be egongo da. Santa Masetan beteko da gainera, 25. urteurrena. Bai, ez egunean bertan, baizik eta egun bat lehen hau, izan be 1989ko abenduaren 21an eraile behin, eta izan be, garai horrek gainbat gorabehera egon zian baita sortzeko eta eraikiteko eta hori dana, eta Maider Moraz alkateak be, hori gogorarazi gura izan dago. Anoak egun bezala frontoia 1989an eraiki zan, orduan Txiron alkateuela inauguratu zan. Garai hori bizi zen dounok badakigu zelako goraberak egon ziren eta zelako zailtasunak frontoi hau eraikitzeko, maldia mugietu zelako eta goikoetxeak arriskuan zeuzelako, eta azkenian lortu zen, eraikitzia. Lortu zen, eraikitzea, eta 25 urte berandu hau, frontoia bizirik mantentzia da udal gobernuaren helburua. Programazio hau zelabait lehenengo fase moduan hartu gure izan daue, eta arrakastatxoa baldin bada, konpromiso hartu daue, programazio hortan are gehiago sakondu, eta frontoi hori ekintzaz betetzen jarraiketako. Zalantza barik dotore, geratu da, duela 25 urte jasotako frontoia, orain dioten moduan edukiz betetzeko momentua iritsi da, egingo diogu, horri ere jarraipen, Eneko Azurmendi, eskerrik asko.